Medikua ona izateala euskaraz jakitea, zer nahiago ote duzu? Bi gauzak existitzen direnean, tira, zenbat urtetan entzun behar izan ditugun alakoak, euskaraz azterketa behar den bezala egingo badute Ipar Euskal Herriko ikaslek nolatan brebe eta basoa, Parisek zen olako mugak zein da arazoa, euskaraz ondo ikasi eta euskaraz azterketa ondo egin ahal izatea, geure garaian arazoa beste bat izatezen, tira. Azterketa, COVID-eri etzaio bat ere gustatu, Pirritx eta Porrotxen azkena, zergatik izango ote da, giltza batekin atera dira, Usurbilgo plazan. Beharko duena, beharko dutena, baina dagoeneko salbuespen politika ezarrita, behar adina baina askoz ere denbora gehiago espetxean segitzen duten euskal hiritar presoek, Joseba Arregi Erostaberberena kasu azken ordutan jakin ahal izan dugun bezalaxe. Bin bitartean, Palestinan fosforo zuria darabilte eta medikuek ziurtatu dute ezurretaraino erretzen duten arma kimikoak darabiltzala Israelek. Alemaniak eskatu dio giza eskubideak errespetatzeko, ez dakigu honezkero zeinen giza eskubideak, izan ere Gazako populazioa anikilatzen ari da Israelgo armada Netanyahu buru duela. Eta gainerakoan aktualitateak zer dakar, albiste honik izango ote dugu, bai, Zetakek Euskal Herria salbatuko du eta garrantzitsuena, Izarok Iparra aurkitu du. Zenolako doinu jatorrak dakartzaten beste behin ere bonberena txarangak lagundu ote die Pirritx eta Porrotxi, eta esango dizugu bai, eta Usurbilgoen parantzan alaxe ikusi ditugu giltza bat eskutan izan ere, sare herritarren sareak, euskal presoen aske uztea edota konponbiderako giltza mahai gainean jarri dutelako beste behin ere, ekimen honetan hainbat eta hainbat dira euskal jendarteko ordezkariak batean eta bestean, tira, COVID-eri etzaio bat ere gustatu, baina Pirritx eta Porrotxek ekimen zibil honekin bat egitea, ikusiko duzu irudietan, Ixa plataforma soziala baliatuta beste behin ere, COVID-ek salaketa hau egin duela. Zer gertatuko ote da? Honek ekarriko ote du soka luzagorik ezakigu, baina gaur hain zuzen ere, hain justu ere, jakin dugu, Joseba Arregi Erostaberberenen espetxialdia luzatu egingo dela beste behin ere, tira, mahai gainean geratu da beraz, Pirritx eta Porrotxek sare herritarrarekin publiko egindako ekimen honek bere arrazoi eta argudio sendoak dituela mahai gainean, gizabidezkoak ez diren espetxe politikak salbuespenan oinarritutakoak eta Madrildik datozenak indarrean eta bizi-bizirik daudelako. COVID-ek ordea zer esango ote du, 40 minutu urroko aipatu genizuen atzo, Zama doinu zarindu ekimenaren laster da, beste urte batez, Nafarroan Etxarri Aranatzen, euskal sortzaile musikariek bat egin da, ekimen eta ikuskizun berezia, noski baietz, 11ak eskainiko dizuena, aurrerapen bat. Aurreratu dizueguneran, urteko lehen asteburu horretan, urte berriarekin batera, beste urte batez, Zama doinu zarindu ekimena, eta noski, geuren ere ikusgai izango dena.
Eta Palestinako sarraskiari dagokionean azken orduotan datu gehiago hildakoen kopuruak gora segitzen du, adimen artifiziala baliatuta omen dabil targetaren atzetik Israelgo armada, baina garbi dagoena da target hori edota helburu hori besteak beste populazio zibila dela eta ez da ahaztekoa Gazako populazioaren zati handi bat oso aintzat hartzekoa haur eta nerabek osatzen dutela, beraz aurrak ari da akabatzen Israelgo armada. Aipatu dizuegu lehenago ere, Alemaniak giza eskubideak errespetatzeko eskatu diola Israeli gaur-gaurkoz honezkero ez dakigu halako adierazpenek non duten kokapena, azken berriek diote baina arma kimikoen erabilera hori zertifikatu ziurtatzen dutela bertan lanean aritu diren medikuek Londongo agerraldian besteak beste Gazako ospitaletako medikuek esan dutelako fosforo zuria darabilela Israelgo armadak. Gogoratuko dugu, Israelgo armadak darabilen arma honek besteak beste erredurak eragiten dituela, baina erredura kimikoak ezurretaraino erretzeko gaitasuna dutenak eta esperientzia duten mediku hauek alaxe ziurtatu dute fosforarekin eragindako erredurak ikusi dituztelako Gazako populazioaren larru azaletan. Drama humanitario eta aurrekaririk gabeko genozidio honen aurrean, streaming bidez jarraitzen ari garen genozidio honen aurrean, populazioaren zati handi bat planeta mailan kalera ari da ateratzen, baina oraindik ere estatuek mugimendu handirik ez dute egin eta Gazako populazioa salduta geratzen ari ote da. Hori da mahai gainean dagoen galdera, goazen Eskozia aldera, besteak beste adibide gisa ekarri dizuegu, izan ere mundu mailan hainbat tokitan egiten ari diren mobilizazioen lekuko izan da Glasgow azken orduotan eta ez dira ez atzean geratu eskoziarrak. If I pretended there was anything other than difficulties in terms. Don't trust the Israeli government that they are not taking Gaza because they're doing it right now. I'm not here for hate, I'm here for peace. I can't believe what's happening. Two wrongs don't make a right. That's why I'm here. We should stop. Everybody should stop hating. It's war. We want peace. We want a ceasefire. She was mourned not only in Gaza, but also in Glasgow, a home from home for a talented young Palestinian health worker. Système patriarcal qui abîme et qui brise des vies. C'est une question politique, ça n'est pas une question privée. C'est un combat. Toutes les violences faites aux femmes, qu'elles soient physiques, sexuelles ou psychologiques, sont liées. Ane Hidalgoren azken adierazpena zen hori Ixa plataforma baliatzen, goazen Paris aldera, Maider Galardi, Parisko alkateak, metropoliaren buruzagi denak Ixa plataforma alde batera uztea, besteak beste, alerta demokratiko bat mahai gainean jarrita bereziki deigarri izan zegu, azken adierazpen hori, azararen 25ean egindakoa zen, emakumeen ganako indarkeria desagertzeko egunean, Ane Hidalgok argi eta garbi esan du, Ixa plataformak ez duela inolako onurarik ekartzen jendartari begira, eta bertan bera uztea erabaki du, azken mezua horixe bera baita, zergatik utzi duen Ixa plataforma. Babitu, ari zan Ane Hidalgo entzuten genunez, azarako 25aren harira indako agerraldi baten, eta esatezunez da kontu pribatu bat politikoa da. Eta uste dut Ixa plataformatik ateratzeko emandako arrazoiak eta jarritako, zabaldu duen hitzartze horretan, ere gauza bera ikus dezakegula ez, jada ez dela kontu pribatu bat erabiliala ez sare sozialak, baizik eta politikoki nolabait ere lerratu dela Ane Hidalgo argiki Ixa plataformaren kontra. Hainbat arrazoiengatik, zuke aipatzen zenun bezala esaten du badela sistema demokratikoen aurkako tresna bat, sistema demokratikoaren aurka egiten duen tresna bat, eta zuzenki gaina seinalatzen du Elon Musk, eta interes ekonomikoak gain jartzen direla, gaina baita ere egiten du, testu horretan egiten du olako rekorrido bat, ez, hasieran orain Ixa dena, baina Twitter zena,
nolabait informazioa demokratikoki zabaltzeko espazio bat izan altzala, eta nolabait, hau nik esaten dut, egia da, nolabait botere informatikoak ere, o komunikazio botereak ere, auzitan jartzitzakeen plataforma bat zela. Hanek esaten du, gogorarazten du, gainera lehenbiziko emakume politikarietako bat izan zela plataforma horretan egoten. Eta orain, arena publiko hori ez da hain demokratikoa, ez? Hori biztan da, baina harrigarria da, nola agintari politiko, goi mailako agintari politiko batek ere hori argiki esaten duen eta gai den desafiatzeko oraintxe bertan badixa bezalako plataforma handi bat. Eta gero nik azpimarratuko nukez, testuan ere aipatzen ditu, nola oso iraingarria izan daitekeen, oso leku hostila izan daitekeen, eztabaidarik onartzen ezen toki bat baden, eta uste dut bereziki hori gertatzen dela ere, gorputza nolabait sare sozialetan jartzen duten emakumeen aurka, ez? Eta badakigu gurean ere ezaguna ditugu, momenturen batean joan behar izan diren emakumeak, esate baterako Cristina Fallaras gazetariak utzi zuen Twitterre orain dela urte batzuk oso leku desatsegina iten zitzaiolako, edo ikusi besterik ez dago Irene Monterok eta konpainiak ze indarkeria jasan duten, Irantzu Barelari ere nolako erasoak egiten zaizkion, Ane Lindaneri, emakume asko okurritzen zaizkit gorputza jartzen dutenak, eztabaidarako plaza hori hartu nahi dutenak, eta alare beraien aurkako erasoak oso bortitza dianak, ezta? Eta uste dut zentzu horretan, bi arrazoi horiengatik, biak lotuta daudenak, Ane Hidalgo urrats hori eman duen. Gero bere agerra testu horretan, aipatzen du beste sare sozialak baliatuko dituela, eta beste sare sozialetan ikusiko dutela elkar edo, ez? Nolabait herritarrekiko gertu dagoen kanal bat irekiz ikusteko dago, ea beste plataformak ere Twitter bezain baliagarriak diren. Hori galdetu nahi nizun, Maider, zein da alternatiba? WhatsApp, ez dakit, kanalak oso modan jartzen ari dira, edabide nagusiak honezkero, iragarri dituzte, badira Euskal Edabideak, berriaren kasu, Euskal Irrati Telebistak ateak ere iragarri berri du. Zein izango da jauzia edo, zein izan daiteke kanal demokratiko bat, demokrazia emergentzia hori mai gainean jartzen den garaiotan, Facebook, WhatsApp Facebookena baita edo alderantziz, ez dakit, LinkedIn baliatzen hasi nahiko dute, baina ez da tresna eraginkor bat difusioari dagokionean, zeintzuk izango dira beraz, ez dakit, kanal demokratiko horiek informazioa eskuratzeko? Ane Hidalgoren kasuan, berak argi egiten du bi kanal diferentei buruz, badauka WhatsAppeko difusio kanal hori, eta badauka Instagrama ere, ez da, beraz, bi bideo horiek erabiliko ditu, eta gero ematen diren prentsa aurrekoak eta prentsan lantzen diren gaiak nola ez, esango genuke, komunikabide klasikoak. Cristina Fallaresen kasuan esate baterako Twitter utzi zuen, baina bere azkeneko kanpaina, se acabó kanpaina, nun emakume askok beraien indarkeriazko historia kontatu dizkien, bihurtu du bere Instagram propioa, historio anonimo guzti hauen bozgorailu, ez da, interesgarria da ere, fida nola aldatzen den. Edo nola ere, nik uste dut jakin behar dela, zuk aipatu ez dela, Instagram, WhatsApp eta Facebook meta taldekoak direla, eta talde berdinari dagozkiola. Badago Telegram esate baterako, lehen garai batean gutxiago, gero modan egon zen nolabait bide alternatibo bezala, orain ez eguain alternatibotzat jotzen, eta gero badago Mastodon, ez? Hainbeste agian erabiltzen ez dugun eta erabilgarria izan daitekeen espazio bat, ez bakarrik esaten dutenez giroa ez delako hain erasokorra, baizik eta bai informazioaren eta baita sare eta datuen erabilera askoz ere demokratikoagoa delako. Egia esan, horregatik esaten dut, ez dela hain autu euneko militantea guk nahiko bagenu ez, Mastodonten erabilera handiagoa egingo genuke, eta ni neronik ere naiz eta urratsa eman eta kontua ireki, azkenean ez nuen erabiliaz informazioaz ari baldin bagera ezinbestekoa delako zuk kontatzen dezun hori ere irakurria izatea.
Gauzak honela, egunotan, ez dakit, hipotesi hutsak diren, funtsik baute duten, Silicon Valleyin bizi diren, multi-aberats hauek buruan ote duten, planeta erabat txikituta dagoenerako halako hiri jasangarri bat, Elon Musk ikusi dugu, Palestinako okupazio gerra horretan Netanyaurekin estatu buru izango balira bezala, tira, ez dakit, badu guztionek funtsik? Bueno, interesgarria da adibidez ikustea zen nolako presidentea izango duen Argentinak, ez? Estatua bera eta estatuaren egiturak ere zalantzan jartzen dituen presidente ultra neoliberal bat. Edo nola ere uste ez dakit, iruditeria distopiko hoiek ere badirela nolabait azken urteetan kultura hegemonikotik etorri zaizkigun hainbat telesailen ondorio eta ez dakitegia esan hain erresa den horrelako kupula eta hain errentagarria batez ere jende honek mozkinetan pentsatzen baitu hain errentagarria den hori martxan jartza edo nola ere berez interesgarriagoa iruditzen zait adibidez azken egunetan egondan COP28ari buruz hitz egitea eta klima larrialdia zertan dan aztertzea eta estatuek hartu beharko lituzketen neurriak aztertzea. Maider, denbora gainera etorri zaigu, betiko moduan, baina ez nuke hau bertan bera utzi nahi Urkulluri buruz galdetu gabe. Aizue, zenolako, ez dakit, greba orokorra feminista izan denez geroztik aurretik ere, baina nolabaiteko sumindura bat antzematen zaio, badirudi orain guztia bere aurka dijoala. Entzun diogu, datari buruz hitz egiten aritzea, hauteskunde berrien datari buruz aritzeak ez duela esan gaiz bururik, eta greba feminista bere ere, bere irudi edota bere legegintzaldia desgastatzeko helburuz antolatutako zerbait makiabelikoa ere iruditu zegu adierazi duela, nola ulertu behar dugu? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak alako jarrera oldarkorra izatea, ze txibite ez dugu. Ikusi alako jarrera ez dakit, deseroso batean? Gertatzen dena txibite ez dagoela hauteskunde bezperan eta Urkullu bai, eta normala da fokuak beregan egotea eta normala da berak erabaki nahi izatea, alderdiak ez bada, noiz bukatuko den legegintzaldia, eginda kalkuluak bere alderdiarentzako onak izango diren garai baterako, eta egia da, udazken bero edo deitutako honek ez diola bereziki laguntzen, eta egia da ere Urkulluk esaten duen bezala, ezker abertzalearen azkeneko kongresuko txostenek diotela nolabaiteko konfrontazio sozial baterako prest egon behar diala. Hori gauza da, eta beste gauza da Urkulluk esaten duen bezala, greba feminista ezker abertzalearen estrategia makiabeliko bat zala, eta horri iruditzen zait iten ari dena dela infantilizatu mugimendu feminista, gutxietsi, eta azpimarratuko nuke zaintzari buruzko diskurso hau, eta zaintzari buruzko kezka hau, eta zaintzari buruzko protestak, baita grebak ere, atozela azkeneko 4 urtetan, gero etorri zala pandemiak agerian utzi zitula, hainbat arazo estruktural, osasungintza sistema publikoaren deklebea jada salatzen ari dela azkeneko 2 urteetan, herri mugimendua eta herritarrak eta greba feminista horren ondorioa izan dela eta denbora pila bat zala hau prestatzen ari zirela, beraz inundik ere ez da ezker abertzalearen estrategiaren parte eta hori esaten duen momentuan ari dena da ez ezker abertzalearekiko fokoa jartzen edo ezker abertzalea gutxiesten, baizik eta mugimendu feminista infantilizatzen eta uste dut hori azpimarratu behar dela. Jarraituko dugu honi buruz hizketan, Maider, ziur, datarik ez duelako aurreratu momentu Urkulluk, eta ez du itxurari behitzat urte bukera honi begira asmorik duenik. Ikusteke, edo nola ere, sorpresarik ez delako falta euskal politika gintzan. Maider Galardi, Paris, eskerrik asko, beste bain ere, datorren astera arte. Du bricolage, de l'élément croisé, des pieds du sport et aussi du soutien scolaire. C'est pas de l'apéro, avec les heures d'écart et la nuit, la retraite à 60 ans. Hamar gutxi,
Berriz? Ez da, nola hasten den, nola bukatzen den baizik. Emanazu tripontziaren zenbaki oso bat. Ez da ilusioa galdu behar, ez da? Ez, egindako bidea eta egiteko dagoena ez da ahaztu behar. Eman niri ere zenbaki oso bat. ¿Sabíais que cada año el 3 de diciembre se celebra el Día del Euskera? Acaba de pasar. El vascuence, que es una lengua muerta. Este vídeo es para la gente que nos sigue desde fuera. Eta tarikoan aipatu dizugu, ez da, zetakek nolabaiteko, ezakit, salvaziora eramango duela Euskal Herria ez dago batere gaizki, egia da. Eta Euskararen egunaren karietara sare sozialetan zabaldutako bideo honek badu helburu bat, besteak beste, eskertza bat, azken hilabete guztietan hainbat lurraldetatik barren aritu direlako, eta eskertza bat aldarrikapenen bat erantzita, eta nolabaiteko pedagogia bat ere baitzen ere zenbat eta zenbat izango ote dira urrunera joan gabe, Euskarak, Euskaldunok bizi izan dugun errepresioa zenbaterainokoa izan den, eta oraindik ere nola segitzen dugu? Nadie sabe a ciencia cierta de dónde viene el euskera, pero lo que sí sabemos es que durante años se nos ha privado de vivir en nuestra lengua. El euskera fue silenciado sobre todo en los núcleos urbanos, donde los informantes reportaban a la policía quienes lo hablaban. Eta garai haietan eta gerra garaian zer esanik ez atxilotu ondoren zer gertatzen zen, akaso bira Twitter sare sozialean bertan ixan horri buruz ere argitalpenik ikusi dugu azken garaiotan, izan ere badirudi gerra zibilean gertatutakoa ahantzita geratu dela askok beldurraren beldurrez euskaraz ez hitz egitearen arrazoi berberagatik, isilpean mantendu dutelako hizkuntza bat ere, isilpean izan delako hamarkada luzez. Alian eta erdera. Erderaz, dana. Euskalduna zea bai, eta zure bai, nire bai da. Orduan, 7 urte alkarrekin pasa, eta orduan konturatu ginen Euskalduna zirela. Ez genuen, hitz bat esaten. Inoiz pentsatu ote duzue, zergatik Aiton Amonek ez egiten euskaraz edo ez zidaten euskaraz egin, edota nere gurasoek zergatik ez dakite euskaraz Aiton Amonek jakin baldin badakite. Tira, logika eta algoritmo honek emaitza erraza du eta hori da zetaken mezuaren helburua. 1937 se prohibió el uso del euskera con algo así como se denunciará a todo aquel que infrinja lo establecido. Gose aldetik baina txarrak pasan ginen, oze euskera aldetik. Oizik endu estunien bapatean dana. Gosetea pasatzea bezalaxe, asko gustatu zaigu alderaketa hau izan ere, hizkuntza buruan eta bihotzean izan da ahotan ez izaterakoan bada gosetea edota mutu geratzearen parekoa. Estos últimos 12 meses nos habéis dado mucho más de lo que jamás nos hubiéramos esperado. A toda la gente de Galiza, Cataluña, Valencia, Asturias, Madrid, Milla Esker, moltísimas gracias, graciñas. Hemos conseguido llegar hasta 2023, pero aún hay mucho que hacer. Gracias porque el euskera, gracias a vosotros y vosotras, es más. Gora buta butarrak. Eurra! Iparra bilatu duela, aipatu dizuegu atarikoan ez iruzkin gaizto bat izan, bihurria kaso bai gaiztoa ez, izan ere Izarok bere arima nolabait biluztu du, baina oraingo honetan benetan besteak beste halako esposizioak sare sozialetan, oholtza gainean, bideoklipetan, zer ondorio dakartza? Geure barne bizitza horretan kalterik eragiten ote du, zer esanik ematen ote du, krisi existentzialak eragiten ote ditu,
eta erantzungo dizuegu, eta pantalla honetan ateratzen garenok ere, baietz, eta kaltear eragin dezake sobreesposizio horrek edota zaintza gutxi izate horrek. Interesgarria da, bai berrian, bai naizen eskainetako elkarrizketetan, izarok bere itzulera, bere bersortze, bere ez dakit, adierazpen honetan zer ekarri nahi duen. Eta mezu benetan interesgarria da, eta gonbidatzen zaituztegu elkarrizketa hauek oso osorik irenstera, izan ere arima zaintzeak, norbere burua zaintzeak, eta berriz ere itzultzeko gaitasuna lantzeak izugarrizko garrantzia du. Besteak beste, alaxe dio, eta mendi bat ez, goi mendi bat igotzea bezalakoa izan dela, baina garaitu du, heldu da mendi horren, esan dezagun, gailurrera dota behintzat mendi horretan gora abiatzera, eta indartsu dator bueltan esan dizugun bezalaxe, iparra nolabait berreskuratuta, eta guztiokin horiena konpartitzera. Laster, oholtza gainean izango duzu gainera izaro Euskal Herriko toki hainbatetan, eta urrunago ere bai, aizue, eta gu honekin bagoaz, pixkanaka badakizue, zubi berezia datorrela, baina ez pentsa lanean ez gabiltzala, baina Durangoko azokako zuzeneko izango duzu datozen egunotan, gu pozik Durangoko azokako ahotseneako zuzenekoari geure tarte hau eskaintzagatik, eta aizue, astelenean bueltan izango gara, zintzo, horreren aizaituztegu hor bestaldean, eta beskerrak eman, besterik ez, beste behin ere gabon pasa. Eraman azazuzuk orain, oraindik iparralderago, munduari buelta emateko, sekula iparra galdu barik, beto. Edozein lekutan nintzake, bertako bertan jaio banintz, ta ikusi nahi ditut guztiak, sentitzeko nire bertsioan hitz. Zatoz iparraldera, gordako dizut etxe bat. Zatoz iparraldera, gordako dizut etxe bat. Zatoz iparraldera, gordako dizut etxe bat.